Arratsaldeon, arratsaldeon guztioi, ja bigarren egunean ja sartuta gaude, jardunaldiak ja amaitzeko har. Eta ezaidazu arren, ponentzia badaukagu Julian Belokirekin. Benetan, ba, asko eskertzen dizugu, Julian hemen egotea gurekin Getxolingue saio honetan. Eta arratsaldean egingo dauena gainera, ba dobleta izango da. Lehenengo ba ordu bateko ponentzia dauka eta gero 10 minutuko da deskanso txiki bat edukiko dugu eta Getxolingue edizioa amaitzeko mai inguru ederra edukiko dugu. Lau emakume Julianekin edukiko dugu Maite Goñi, Virginia Unamuno, Montse Vila eta Amparo Tuson eta Julianek zerbait egingo dau lau emakume hoiekin beraz, ba gure arratsalde horre izango da. Julian Belokiri buruz datu batzuk emango dizkizuet, behitxu, ze barrezkak, Julian, ikusiko, aber zer egiten duzun gero. Hemen gizonezkoa bilatzea da oso komplikatua. Berretxikoak, baina galestia gozatuete gizonezkoak. Bueno, Julian Beloki, Gipuzkoarra, Legazpian jaio zan, adina ez dugu zango. Bueno, ez dagoa, sekreto ondirekia. Filosofia, historia eta geografia ikasketak indea. Eta 1978an Donostiako herri irratian hasi zen lan egiten eta hortik erabat irrita gintzari emana. Erredaktore eta ezatari bezala urte luzez zuzendaritza eta kudeak eta lanean 1981az geroztik. Gaur egun zuzendaritza lanak ohiko dituen eginkizunez gain, sormenezko komunikaziogintza proiektuak zabaltzeko aleginetan gogotzu, EITB-ko beste lankide batzurekin elkarlanean. Bueno, bi egun hauetan noizan behin agertu da saio irrati gaia ikastetxetan eta barta bar. Ba, nor hobeto Julian Beloki gurekin neuki ba, horretaz eta beste gauzetaz ere hitz egiteko. Beraz, ba, bueno, Julian, animo eta emendako kasu, denbora, gurekin bueno, egoteko. Eskerrik asko Maite. Zuen baimenarekin, ni jaiki egingo naiz, eta horri biliko naiz. Ze arratsaldeko laurak 25 gutxi, eta bainuetxe batean, neri bururatzen zaizkit gauza desente egin genitzazkeenak. Hemen biltzea baino eta ni soportatzea baino. Bueno, eskerrik asko antolatzaileei, baina eskerrik asko zuei batez ere, zen meritoa zuena da, zuena izango da. Ni pozik nago hemen, pozik etorri naiz, pozik joan nahi nuke. Baina enaiz pozik joango, zuek ez bazerate pozik joaten. Ia ba, orduet eskaxau, ondo aprobetsatzen dugun. Guk, komunikazio publikoan, irratian eta bar, zuek bezalaxe batzutan nagiak edukitzen ditugu, bak izuzta zer da nagia, ez da? Bai, orain sentitzen den hori. Bazkal ondorena, siestaren ordua, eta nagia nola kendu, guk ariketa bat egiten dugu. Da, mingaina eraman, ahosapaian atzera, kanpaitxua ikutzera bezala, eta bitartean, arnasa hartu sakon, zudurretik. Bai? Bueno, bani altxatzen aizen bitartean, mesedez, hiru aldiz ariketa hori. Horrek hau zabarka egitura gara. Hau zabarka.
osasuna mejoratu nahi, ez du mejoratu nahi. Beraz, jarrera. Itzegi nahi dugu hobeto, nahi dugu besteek gurea hobeto ulertzea, jarrera. Eta hirugarrenik, egin egin behar da. Zuzendariak esaten denean, irakurriko altzen duke hau, gurasoen bidea egunean, ni lotxatu egiten naiz, urduri jartzen naiz, hankak dardarka jartzen zaizkit, ez zait ondo ulertuko. Beraz, norberaren ezagutza, komunikaziorako jarrera. Zuek ez bezutenik onbila nahi, ez bezutenik plazanetan nahi, ez bezutenik jarrera positibileak. Degira naturalezak, ze komplikatuak, baina zer ondo egin gintuen. Horkago musikatu esena bat, ez tardutiarrik pone. Auditorioan zuen umeak lehenbiziko goza zer egin zuen. Instrumentua martxan jarri, negarrez. Negarrez. Umeak jaio bertan ez du negar egiten, ez daki. Ez daki negar egiten zer da. Hori gure konzertu da. Instrumentu hori hau sakendu. Zan, hemen nago, nire banaiz, plazagizon edo emakume, txarrena da, egin ondo egiten dugura jaiotzen gara nean, da gero, geho liatu egiten gara. Guzti du egiten zuen, marazki hori egiten, eta nire espezia bidea. Beti da zuen grupzioa,
zure eskola ematen ari zerate, eta guntu guztia, edo zuekin gode, edo bakoitzaren espazio bat nabil. Baina inor ez dago desonektatuta. Beraz, sofan ez zaten gara, eta pasatzen ditu gara bilatu, bide bakarrik bandetan. Eraz, askotan, positiboa da. Zein dugu pasako dugu da. Pensamentu asko positiboa. Baina, ez da batzutan, gertatzen da, pensamentu negatibo asko dauzkagunean. Egin daukagun horretzen hau, sinurtu egiten da, eta gero eta sakon hau da. Hala, eta zenbat eta pensamentu negatibo gehiago, hameiketako goretik egirakorri guardetik batian, nerviosu nago, eskeditorenek, ezkenek orduan egin dut eta pensamentu dut dut esatu. Eta zer gertatzen da? Mundu egin dut egin. Eta hori induzearekin, gure begiek, joela bat hartzen dute. Ona dera begiratzen dute. Barruko errotera. Ez dute begiratzen ara. Ez dute begiratzen, ez begiratzen dute barruko errotera. Eta barruko pensamentu bat, gero eta irin okerrago. Gero eta, beraz, berak, ez da? Eta beragiak ere txikitu egiten dezkibo. Zer gertatzen da, ez dago entzuka zer esaten dut. Hume bat ari da, hume bastarren esan ez, andereño, andereño, andereño. Eta zuek nola, sarrako detan zikozen dekaso egiten. Ez dago zuntzekoan, maiz gu ez geudenean, antena hauek txikitu egiten dira. Etxean ez esan ez ez, niri pila bat aldiz. Egoera hartan da bila gaude, horrego konsoaren dago. Zu, itzaldia prestatu beharrean, ezin prestatu, eta gero eta presio behar, eta nola eguna badatorren. Eta tensio horrek, gau, ikutzen gaituzke hor, maiz, ez? Gaitek, masajean bat bat mori bat dugu, nun bai, baina tensio hor da. Gura zer gertatzen da, horrego horrega hemen da, gau. Tensionatuta gaude, eta arnaza, motxa goa da. Esaldi bat esaten azten gira eta ez zaigu, eite iristen. Gero eta arnazaldi ez duagoa, gero eta tensio gehiago. Beraz, gure txilborraz ez gehiago gortzen. Eta problema zenbatetan diagoa, hemen azten dira hola, moizten gaza batzu, txilborraz gehiago korretik. Arnaza hartu behar da, hori betetzeko. Ez goboak
bezala ies egiteko. Hemen arnaz hartzen dugunean, ieska ari gara. Arnaz hartzen dugunean, hankak, hobeto asentatzen dira. Eserita gaude, lasaiago. Hori egiten dugun horrean, tensio hauek, joango dira, hau gertatuko da, egiak zuzenduko ditugu, izango gara bisian horrago, belarriak izango dira horiago, eta nendi gutxiago. Simplifikazioa da. Baina komunikazioaren munduan gertatzen zaizkigun arazo guztiak ziklo horren barruan daude. Nire zuten lekut ikasi. Ez eta arnazo basai hartzen. Arazo hor dago. Ez ki egunak dara mazkit, arazo hori ezin irten biderik emanez. Hortzik abiatu. Gauza hori, ez ditugu guk askotan gure komunikazioarekin lotzen, bai ala ez. Beraz, nola aurre egiten diogu beraz, bizitzan egoera horri. Eta egoera horiei nola aurre egiten zaieken. Nien ez maixi. Nik ez dauzkat, hogeita bost, hogeita hamar, neskan dutiko zein baino zein ez dakit zer, nire aurrea. Nik beste mundu bat entzinez. Edo mikrofonoa, edo kamara, edo da, harreman interpersonala, gantro bitu zuntuetan. Baina, oinarrian, arazo berberarekin. Zer gertatzen da maiz? Umeak jaio berretan ehar egin du. Eta gero amak eta aitak zer egiten diote umeari. Ez egin. Ez dizute apuntatuko, hau da titi hartzeko ordua. Ez. Hitz egin egiten da, eta hitz egin egiten zaio. Baina gara egizten da momentu bat. Gero eta gehiago, telebistaren momentuan jartzen gara. Eta idatziaren momentuan jartzen gara. Irakaskuntzaren gugura egizten geranean, nire etortzen zaitaito, zuen inguruekin, batzeta hasti. Hau irakurri da nire. Eta una, registro idatzia da. Gure benetako registroa ahotsaren bidez etorri zitzaigu. Nire naiz neurologa. Neurologa esaten dute, lehenbiziko emezortzi hilabeteak klabe. Lehenbiziko emezortzi horietan soinua oinarrizkoa. Eta hizkuntzaren sena hor finkatzen da. Gero, mila gauza ikasten ditugu, baina sena hor finkatzen da. Zer gertatzen da, gero bizitza honetan azkarregi hasten gerala, bidatzizkora pasatzen, bisualizaziora. Eta ahazten zaigu oinarrizkoa, esaidazu arren, esaidazu ze pasatzen zaizu, baina esaidazu, kontaidazu, itzuli zaite, ahozkotasunaren erregistrora. Eta maiz, eskola ematen dugu, maiz informatiboak irakurtzen ditugu, irakurri egiten ditugu. Kasi-kasi automata bat zuen, zela. Ez da hori kontua. Komunikazioa beti izango da, esan, esaidazu. Eta iraupen hau, badirudi gero eta komplikatu hau zaitu. Impresio. Zezuek jornada batzun antolatu dituzu, edo bat hitz egiteko. Esan nahi dut, problemaren bat dagoela. Zerbait gertatzen ari zaitu gizarte horretan, badirudi, zenik entzuten ditut, osarra gartzia bat. Zan ez, horreko astean universidadan egon izan, eta jendeak esaten du, eski gazte hauek ez da egitea ez esaten. Eta egia da. Universidadea joan izanean, hola, sektore indartsuena jarri zen, bazkar batean. Denak batera.
Eta haien intentzioa bere ala antzeman duen, horiek ez daude nerekin. Etorri dira, ba, kreditua eta punto, eta ez dakizan, baina ez daude nerekin. Esan egin behar izanien, etorri ona, zeni hitz egitera etorri naiz, esatera, ezin indek ebili agar, ies egiten dezuten ala ez. Ba, hau, maiz egiten. Irakurri ezazio. Denak, Zegero, azterketa duk. Beko partea ez. Aurrekoak ere korri zuten. Lorain, bolon tres papel. Ez da hiorra animatuko? Ez? Ahora maite, bi zenbaki batetik amarrera. Bi. Iru zazpi, bat, li, iru... Bueno, seigarra nahi dut. Arrastion. Erreka bat bidertzian, ni bidean gora. Erreka mendian behira, erreka garden txiplitzapelaria. Errekaren soinua, soinulari asko kelkartuta sortu oituten sinfonia bezalakoa. Txurru-txurru eta txirri-txirri, poil-poil eta pil-pil, bulun-bulun eta bilin-bilin. Ursaltariaren hotz horieken guztiekin batzen dira errekartzeko txori txiolariaren txioketa. Mamorroen zumburruna eta aize gozoaren firifara biguna. Eta nask eta horrek kilikili zamor bat egiten dit bihotzean. Aritxondo, Peio Errota, Antonio Zabala, egunta laro gita zaigarren horri aldean. Ba maiz egiten dugu hori. Irakurri. Norberari sortzen zaio monotonia bat. Denoi. Eta ezpadegu monotoniari aztertzen, ezpadiogu gure buruari galdetzen, oso zaila da monotonia hortatik irtetzea. Eta zuen ikasleak konturatu egiten dira. Nik alaba daukat Maria, 15 urtekoa. Egunero ekartzen du partea. Zein nola jantzita etorri dan, zein egondan gela guztia pizarrari begira, eta zein etorri dan, joe, eta ez dakik gaur Maritxuri zegertatze zitzaion. Ezin zitzaion ulertu. Jarri da liburuarekin nola, paseatzen, eta bere monotonian sartu da. Beraz, monotoniatik irten egin behar da. Eta monotoniatik ez da irtetzen, ez badegu alegin berezia egiten. Erreka bat, bide ertzean. Ni, bidean gora. Erreka mendian behera, erreka garden txipli txaplaria. Errekaren soinua, soinulari asko elkartuta sortu duten sinfonia bezalako. Txurru eta txirri-txirri, poil-poil eta pil-pil, bulun-bulun eta bilin-bilin. Ursaltariaren hotz horiekin guztiekin batzen dira, erreka ertzeko txori txiolariaren txioketa, mamorroen zumburruna,
eta aize goxoaren firifara biguna. Eta nahasketa horrek, kilikili xamur bat egiten dit bihotzean. Hori da irratia. Pentsaera eta pentsaera egokitu analogien bidez. Gutako denok noiz bait izan dugu, esaten da hori, el minuto de gloria, seguro. Noiz bait. Izango zan, gurasoen ez dakiz, zenbaigarren urte betetzean irakurri genuen karta. Edo gure senar lagunari edo neska lagunari egin genion aitormen, maitasun aitormena. Izango da zerbait, baina euro da momenturen bat, guk san deguna. Ze ondo sentitu nintzen. Ba, horren bila. Goazen horren bila. Egongo da gelaren bat esaten duzuna. Gaur, jore, zait eskola, baina zoragarri, ba, heldu horri. Eldu, eta aztertu, aztertu behar hori nola zute. Eta zein, edatzen. Eta gero, esan didate gaur ezean hemen, amparo da? Amparo, ez dela. Ez? Amparo. Ba, ikasi. Ikasi. Hau da, begi hauek, hola, hauek haundi. Bale, eta hemengo pentsamentuak plus, plus, plus. Eta ereduak ikusten dituzu bakoitzean, hori. Ze, baina, emakien asko zolete, autopiko xamarra da. Baina norbera guztu sentitu arte ez da? Behin, da berriro, da berriro, ala ere dudak bai, nik ere bai. Irakurri dizuet, baina da oso seguro zondo irakurri dut. Bai, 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 baina ez dut horrela, ez dut horrela. Esan behar ez dago, gai alandu egin behar da. Nik maiterekin eta bere bankideekin kompromiso hartu nuenetik gaur arte askotan ez zaituztet nire pentsamentu, eh? Askotan, eh? Gero pixka bat galera zidazu, eh? Bai. Eta gai hori ematizkio guetak, eh? Ni nor naiz irakasleen artera joateko. Nik ze erakusi behar nik irakasle. Ni zer eraman dezaieket, hor bizi izan naiz, eh? Batzutan, semaforoetan ridikulo eginez. Zeniko txen asko biltzen naiz, barruan, hor denbora dokat, eh? Bai, baina da. Zailtasunei aurre egin. Hola, nik zer egin beharretan, nik zer egin beharretan. Zaitasuna dauzkatu meekin, ze nolako zaitasuna dauzkatu, nola aurre egin behar dira. Eta gero, buruari plus, plus, esan. Imaginatu situazioa. Esan zeuen buruari, nik ondo sentitu behar, nik eskola batean ondo sentitu
sukaldean egiten dut pixka bat. Eta gizonezko hartz, desastre xamarra gara. Ikulari, lehen biziko kapa joaten mazaio denak entzen dugu. Eta biharra, bai, asko zerra xagoa da, eta gero, bueno, atentazio dietan ez erori. Zenbat eta gehiago, aukera gehiago galtzen dituzuen, zenbat eta gerorako uzten dezuten, ba, gero eta zaila. Eta gero, esparroa finkatu. Maiteri, horreko bi asteotan, bi adizkioz, bi korreo ditzak esanez, bat, zenbat izango dira? Nola emango dira xerita? Mikrofonorik izango aldet paparrerako. Papelografonorik izango alda. Arratxaldeko, ze horretan? Euskeraz alda. Bai. Ze, zarratzak despejatu dut gara. Ezin ipeke noen txatzuko, ez dakit izango dira, berrole, irurei, maniatik. Ezin dezaket prestatu ez zerre, ozpari badu garbi, nora nagoan. Zer egin nahi duen? Eta hori, estenari hori ezpari badu bat buruan ondo ordenatua, ahalik eta ondoen. Hemen perfekzioa dik ez da existitzen. Esan gabe doa, eh? Perfekzioa dik ez da existitzen. Existitzen gara, gurekako bakoitza. Gure ahalik positibo horretan. Eta gero, berriro ere itzuliz. Esperientzia komunikatibo positiboak finkatu, finkatu. Zeuen bizitzan finkatu. Nola nahi ere, beti koadron da moituko zera. Neukan prestatua, hola, detalle guztiekin, dena. Erdia esan gabe gelditu naiz. Eta nola erdia esan gabe gelditu naizen, frakasoa da. Ez, frakasoa izango da, gehi egin prestatu dezula. Esan dezu, nahondo esan badezu, perfecto. Baina nola nahi ere, ni biharrez nauzue gogoratuko esan duan agatik egin beste, eh? Gogoratuko nauzue, nahi zen agatik. Nola moitzen naiz, da, no? Nola begiratzen zaituzkedan. Denai begiratzen zaituzkedan, ez? Bakarra mateko egon iteke pentsatu ez da, ni ez nagoen, ala? Eta horrek, bakarra ez da, ez da. Batzutan, eh? Guztiengan egizka ez da besa izate. Pentsatu dituzue, beste gauza asko. Zion du irakurri zuen, edo ez zuen. Niko beto irakurri duen, hori pentsatzen duenik ere ondo da, eh? Beraz, ni gogoratuko nauzue, esan dudan agatik bai. Disparateak esaten ari bali manaiz, gogoratuko nauzue, segur. Baina bestela ez, bestela gogoratuko nauzue, naizen agatik. Nire izaer agatik, ni hemen jartzeko modu agatik. Ekarri nahi izan dudan, Julian Beloken agatik. Eta hori beti horrela da. Hori hemen, bai politikoaren zat trampaldora igotzen danean, bai aktoresaren zat estenariora igotzen danean, bai andereinoen zat umeen aurrean dagoenean, bai zuzendariaren zat bebe ikasetan aurrean dagoenean, beti horrela da. Beraz, daite zen, izkuta du, nire egin dezaketan egineak, pixka-pixka bat zeuteten ikusten. Hozen beste jolaz bat dira. Lehen esan dut, ezta? Itzezkotik, ahozko tasunetik, idatzizko rabidea hori oso programatu daukagu. Baita ikui bat, hori buruan esaitzen gara, eta tanura zangatakiak. Horrengo gunean, eta ikuia! Irakurtzen ikasten du. Eskolara joaten da, gaur irakurle izatearena eta idazle izatearena hori gutxi asko eskolak bideratua dauka. Bai. Baina irutxerritxuena egitea, irutxerritxuen hautsa jartzea, dela. Baina, apurra egin bat ima dezute, umeak
hor disfrutatzen dugu. Aita edo ama tontoren egiten ikusten duenean, emozioak izten zaizkionean, eta hor berdin dio ikuia, egunero letra berarekin kontatuta bali badagoa ez, berari ikuia interesatzen zaio, berari interesatzen zaio emozioa. Horre garezkoa dauka, eta berandua balo hartzen dutela. Orduan, elburu da ez da hori uradaro hartzea. Orduan, beste estrategiak ere markatuta dut. Horrekin zer esan nahi dut. Zerbait esaten ari garenean, zerbaiten bilagoaz. Nik informatu nahi zaituztet, gaur arratsaldeko boste ardietan bukatuko dugula, informazioa ematen ari naiz. Baina beste momentu batzutan, emozioa. Eta nahi dut, zuek barre pixka bat egitea, edo nerekin egarra egitea, edo nerekin dantzan jartzea, baina nina ditut emozioa. Eta beste batzutan nahi dut, imaginazioa. Hemen, honek lan asko egiten du. Eskerrak, duratzen zaizkigun goza guztia ez ditugun esaten, eta? Baina batzutan, habilidade handia dauka. Zer gertatzen da? Gero batzutan mugatu egin nahi izaten dugu. Ez gara usartzen, amets bat kontatzen, egingo genduken biake bat kontatzen, posta egitez daigu, baina sormena badaukagu, eh? Ez dago inor zera sormenik gabe sortu danik. Batzutan ilusioa. Guk komunikabideetan ilusioa asko sartzen dugu, publizioa egiten dit jarrotzen gara. Horrein baita gero ere bai. Beste batzutan ezagutza. Nik gaur, ikin bat ezagutza eman egin zuen. Nien nahi zona etorri alderdi akademiko haber zuzen esaten dudan, ez? Horri naiz, ian egin komunikazioan esperientziak eman didan hau, ikin bat zuen garatu ezak edan. Nik bizitza lortu dudan ezagutza hori zuen garatu. Eta beste batzutan, gura sok asko da nimar ezaten dudan, babesare. Hau ez, kampiña ez, kontu zonekin, horrekin, horrekin, horrekin. Baina, hortxe mugitzen gara. Zerbait esaten dugun aldi hori, eszenario horretan. Horme. Badak izan da zein da eszenarioa, eta nik nahi, horra, hitz sorta bat. Bakoitzak aukeratu dezala, hitz bat, eszenario bat, eta hitz bat. Zioa, sormena, informazioa, eta hitz bat. Berden zai, euria, parranda, laguna, populazioa, tukolinea, osea, txerra, bazaretasun. Bai? Eta papertxo batean idatzi, sortzen zaizkizun lehen diziko lau izaki. Bai. Eta hitz horrekin errazionatutako lau bost konzertu. Thank you.
batez ere, eta beste txipa batekin egoteko, eta horretarako lehi da, ba, aizialdi zoragarri bat. Naiz eta egon leku batetan, edo bestean, parranda ez du esan nahi, beti taberna giroa, eta edari munduan, baizik eta parranda zabala. Parranda egin daiteke bai metian, parranda egin daiteke leku askotan ere. Aixialdiarekin lotutako zerbait egitea. Girola, mirakoan, mirakurri, mirakoan. Nik, arrandoan bat, kolorio bat. Gioi berberarekin, ikakitu berberen egiten. Aniketa hon, egin beharko zenuzteke. Zuen artean, zuen artean, ez bakarka bakarrik, eskola. Batpateko tasuna, izjarioa, etorria, sena, gauza gutioiek, ez dira, jaingoak emandako doaiba. Dira, jardunaren doaiba. Eta egin dezakezue, aurrera, informatiboki. Eta egin dezakezu aurrera, prebentzioa egin ez zuen senadarekin. Eta egin dezakezu aurrera, parrandara baterako deia eginez, ilusioa saldu, egin dezakezuen modu askotara, baina egin behar da ari gero. Horrela zi eskarrik asko. Maiz elkartzen zerate taldek, hori kontrolatu, galdetu ere bai. Horren, maiz, batzutan pentsatzen maiz egin elkartzen zerate zuen artea. Ba, utzi alde batera. Kolektiboan negatibotasunera eramaten duten diskursoa. Eta egin ariketa hau. Ariketa hau praktiko, esan diteke. Zer egingo dugu datorren astean umeekin? Zerri, antera lagunzatu, zerri kontatu. Besteak beste, ariketa hona da, verbal grafitiak kentzeko. Ni ba, bai, parrandazalean ez pixka bat eta esaldi laburretara joan, esaldi laburrak, sobretu barbo predikatu. Eta esaldiak, eta isidu, esaldiak isidu, esaldiak isidu. Eta observazioa jarri. Ze, honek ez bauzua izpilurik, norbera galdu egiten da. Honek beti brukula behar du. Norbaitek esan behar ezokulean. Esaldi horiek luzegiak dira. Hiru subordina da egin dituzu. Verbal grafitiak orain bai eta gero ere bai. Observazioa behar. Eta ez bazerat ereste egin osartzen, grabazioaren observazioa behar. Baina observazioa behar du. Ni gaur atorra izan maritzuna, hola, larrosa hundi bat hemen jarreta, morri hundi bat, eta hemen ibili hola, bihar zer esango zenuten ez duek? Zeinek eman dizu edo itzaldia? Arrosan lehenik izan. Bueno, ba, berbal grafiki asko erabiltzen bali bat ez dute. Subordinada asko egiten bali bat dituzu. Maiz errepikatzen bali bat dituzu tik batzuk eta bar, jendeak esango du. El del tik.
Seguro va a quitar, ¿eh?
jakin behar dugu, nola duen gure txikia. Nola duen gure txikia. Jakin zein dan gure oinarrizko tonua. Oso grabea dan, txilibito hotxa dan, erdibidekoa dan, baina jakin egin behar dugu. Eta ez da ez dut egin behar oso zaila hori egiten. Eta nire uste, ezkutza saileak izan behar dugu da, urrengoa izan behar dugu da, denak kantuan jartzea. Ze galdu egin dugu, desagertu egin da gure mal batik kantua. Desagertu egin da. A ber, zuetatik zenbate kantatu dizute egunen aurrari, lehen biziko bi urte. Kantatu. Eta kapaz gara, Zer guztan, eh? Bi gauz horiek egiteko. Baina kapaz gara, nia esateko. Ez dago instrumentua munduan hori kapaz, hori egiteko kapaz dali. Eta gero gainera, jartzen hori padera esaten dugu. Amerikara noa, neure borondatez. Zer instrumentu dago kapazia guzti horiekin? Zergatik mugatu behar ditugu bere baita plai hori. Egunero jende horrean ari bat zerate, honek besteak beste lagunduko dizue, honet horri dut nahi komo goa hori. Badak ditu nahi nahurean kantatzeri, horrein berri oso. Bere alabak ez du nahi izaten nahi takutatzea. Baina, bueno, bera ez dagoenean. Eta beste batzutan, nahiz taberak nahi ez denik kantatu egin. Negoziazio hor dago, baina ezin dugu desagertarazi hori. Zeguneroko komunikazioan baldi bagabiltza, instrumentu honen osasunerako ona da. Ona da. Segin ez dagoen aurrera, ja, uste, azkeneko txampan hau da, ez da? Bueno, asko errepikatu dut gaur eta aldo horretatik, kasi errepikatuak edo esan dagoak errepikatzen esan maizu. Ariketak egin behar dira. Jakin behar dugu, arra sartzen dugunean, globoa bezala iesi nabiltzan, ala, nire kasuan zilbor, ederra, betetzeko gain nahi zen. Hala, arnasa hartzeko gain nahi zen, behar dudan guztia. Hau kapaz da, ina, eta txe, eta txe, eta txe egiteko. Bai, baina, berez ez, eh? Ahoskera entrenatu egin behar da. Irakurri egin behar da altuan, exageratuz. Egin egin behar da. Norbaitek esaten dizuenean, irakurriko dezu hau juntaren aurrean? Bai. Baina ez puntxikoan sartu eta junta egunen arte, ez? Zabaldu, eta irakurketa bat behintzat egin, ongi ahoskakuz, exageratuz. Entonazioa da berri. Arratxaldeon, eta egintu dela hemen, eta anatzeko akzuta. Arratxaldeon, bildu gara hemen, eta ritmoa. Ritmoa lortzen gaitu gure pentsamendu positiboarekin. Korrik hasten geranean esan nahi du, ies egin nahi dugula. Ez da bintza sinkronizatuta. Vale, eta sinkronizazio raro horiek ez dira sinesgarri. Azkar irakurtzen duena ez da sinesgarri. Ritmo, pausak. Bueno, hau harik eta baterak ez da menea, beste baterak guztiko dugu. Eta harik eta agertokia, agertokia, jakin nun egon behar duzik. Hemen
pasilloan joan etorrian ibiliko naiz, zer egingo dut, zein da nire agertokian ibiltzeko modua? Zer komeni zait egitea? Nun komeni zait egotea? Galdera egin, eta umeekin ibiltzea oso importantea da. Beraiek nola sentitzen zaituzten zuek joan etorri hortan. Hori komunikazioa da, joan etorria bakarrik da komunikazioa. Esaten duguna zaparte. Berdin gortuz adieraz biderekin, maiz esan dut, begira da. Bonito, Pello, Aritz, begira du. Izenak esango ezpaditu zu ere, jakin han daudela, zuekin daudela. Eta ordenatu, behar danean. Ez utzi joaten, eh? Hamabost, hamasei urtekoei ez utzian bastar batean nahi duten egiten, eh? Etorri, etorri nire esparru komunikatiboa. Etorri, gero nahi dezunai, baina etorri. Ez ni behartu, ez da gizerta. Bueno, amaitzeko. Timbreak nortasuna ematen ditu. Reconocimiento de voz. Musiko ez duten hola, ditxiko da neguna, prioritiko hori esango dugu. Julián, eta prioritiko esango du. No. Gero eta zergatik, norberaren hautsak bere nortasuna dauka. Orduan, rekonozimentu hori, hola, ak, umean egarrez, zazpi ume daude, eta badakigu, gurea dala negarrez dira. Bala ez. Eskailaratan gora badato zazpi, eta gureare badator, gureare badator. Beraz, honek, asko egintzen du horretan. Intensitatea. Nabardurak. Hala, etxean, giro honean gaudenean, eta gozo gaudenean hitz egiteko modu bat bila, eta oso goxo, ez? Gozotasun hori ez da, hei! Behar du, nabardurak bilatu behar dizkio, ez da? Erritmoak empatia sortzen du. Ni konturatzen badi manaiz, ez didazula ulertu, eta berriro errepikatzen badi bat, eta gainera esaten badizu. Ulertu didazu, ni sortzen ari nahi zen ritmo honetan, empatia sortzen ari nahi zen. Eta horrela zaila da empatia, bai? Baina nik, sola dana da ematen badi badet, nire bizkarraren empatia izango da, nirea ez. Bueno, tonu garena, tonu grabe egiak, ez pasuen arazoa. Ondo kumeok, gehienok, beste joera dukazute. Bueno, desubidoan norbaitek esan baldin baitzen, baite, norbait ohartu baldin bada goitik izan, eta badaude familia, hauzta, nik ez dut armatzen, nik ezagutzen ditu familia, zu sartzen zera sukaldean, eta badirudi manifestazioan daude. Ekarri hori ez dakitzen, ez zergatik ez egiten duten denak hain altu. Zentazio egiten dut, galdezen joateko ez da. Zer generaziotan zan bitona edo amona gorra. Zer seguraski, herentziarekin bizi dira, eh? Oitura bada. Zer gero torren horren ematen dituzu, da, no, este niño está perfecto. Oitura da. Ahoskera eta ulergarritasuna. Gaurko umeek, suerte handi bada. Egineko mina iritsi baino lehena horamaten ditugu deugiztaren. Dentistak esaten badu, ez tekerio batean dut. Handik hilabetera, hilabetera jarratak ino, da? Beraz, ahoaren konfigurazioa edertzen ari zaio. Teorian, hitz egiteko gozoago izango da. Ahoskera garbiago izango du. Bere timbrea irabazi egingo du. Hala da, gure garaian ez, gure garaian, nix zara balda, kuante duele ez da? Gutxeo. Eta batzuta gainera, igo letzik zuten kentzen, mine ematez izan alek. Zio bat izan. Baina, bueno, gaur urmek suerte hori badaukate. Pena izango litzake, hor, gastatzen ari geran, bigoa gastatu,
eta gero umeari jende aurrean irakurtzera zirakustea. Gutxienez portan detaile bizkera. Ez da hila bakarrik osopiak hobeto jateko izan. Ondo dira izegiteko. Eta isiluneak, isiluneak ritmoarekin batera monotonia usten dute. Aukera ematen digu osakeko. Bueno, idean, orantxe da momentua, bukatzeko.